Iñaki izena dut, euskalduna naiz eta ezkerrekoa. Aita hemengoa zen eta ama andaluziarra. Hemen, bosgarren espazioa esaten dioten horietakoa naiz. Batzuek hormetan lamilikon los milis margotzen zutenean, ni jada antimilitarista nintzen. Ezen erraza herrialde honetan. Basauriko amaikekin, feminismoa ikasi zuen horietakoa naiz. Naiz eta alabak gauza asko jagatzi dizkidan. Autoan, nuklearrik ez eskerrik asko pegatinan eraman. Beste batzuek, ekologismoaren kontu hori ezagutzen ere ez zutenean. Eta nire sindikatuarekin, egon nintzen Euskaldunako greban. Inoiz ez zitzaian gustatu, etaren indarkeria. Ez da Felipe González eta bere pistolariak ere. Maiatzak 15ean, ni ere kalera ateran nintzen alabarekin. Eta telebistan, elkoletaz ikusten nuen. Horietakoan nintzen. Gero, ezin izan nuen sinetsi, Podemosek, nirekideek, hauteskundeak irabazi zituenik Euskadin. Badakit, gaur egun garaitzaileak bizi ditugula Euskadiko bosgarren espazioan. Baina nik ez dut ahaztuko nork eman zuen arpegia eta nork esan zituen esan beharrekoak. Eta nork esaten duen gaur esan beharreko guztia. Nik ez dut ahazten zeintzuk diren nireak.